Udauntan ere bero sapa jasan behar dute dugu, agerian dena klima berotzea dugu, iaz urterik beroena izan genuen mundu osoan, lehen lehoan direnek gure laborariek aldaketa hori ongi sumatzen dute. Lehenik behar da onartu, arua kamiatzen dela, kamiatu dela eta kamiatuko dela. Eta behaz gure lanean hartzeko, gure produkzione egiteko moldiak haintxe hor geruan kamiatu beharkotu. Senditzen ditugu eguraldiak ez direlako zegonkorrak, baditugu uda izigarri idorrak, ondotik uda izigarri euritsuak, baditugu kabalen eritasun berri batzu, heldu direnak, ulitxa batzuingatik eta hori ere beroketari lotia da. Negurik ez da gehiago, karroinik ez da kasik bate. Dila 30 urte karroina bazen azkar bizpahiru bi hastez beden segidan. Igan udan beharrik euria egin du ere bai, igan lagazkenien ere bai. Baina dila bi urte ikeragarriko idortea zaugutu ginuen. Kahalak ere gaizki ziren, gure enetxaldeko hartuare gaizki. Berotzeari buru egiteko gas emisioak mugatu behar litaizkela, baina hori lortzeko garraioan aratunatak ere mugatu behar direla diote laborari batzuek bildotxaren inguruan eman dezagun. Zelanda berriko asurki heldu da itxasuntziz, 6 hastez emaiten du hunate etortzea eta 5 eurotan kilo saltzen da, karkasa. Aldiz, asurki konvenzionel lekukoa saltzen da lurberin bidez edo asuria bidez hamaika kilo euro karkasa, nik saltzen dut biologikoan 14etan karkasa osoa. Etxalde batek unaimeste kapazitate balin badu, ez du izan behar doble kabalerik edo hiru aldiz gehiago, zenta bestela beti merkatuen menpegira, beti galtzale gira. Berotzearen aintzinean egokitu beharko dela, argi da, elikagai sektoreak ere bete-betean jasaiten baitu. Argi ematen du epe luzerako, gaur arte bizi izan ditugun ekoizpen sistemak, izan diten laborantza mailan, baita ere elikagai transformakuntza mailan, arrapentsatu behar direla osoki. Limitak dituen planeta batean gira, limita horiek, badira 9 limita, uste dut 7 danik gaindituak direla, eta ezin dugu horrela segi, zeren mugu hiltzaile baten kontra azkarki ari gira joaten. Egokitzea beharrezkoa eta lehen hobe. Guk lantrigi transformatzaile gisa baita guri lotuak diren laborariek behar dugu pentsatu ekonomia sistema berri bat, berriztatzaile bat, nun gure ondorioa ingurupenari buruz izango den ez ezkoa, ez limitetatik jaratago joiten dela, baina sortzailea eta bizia berriz, bioanistasuna eta sustatuko dituenak. Fotovoltaikoa garatu, segura baliatu, zorain baino gehiago, eta erne klima aldaketak ondorio frango izan baitezake. Kalitatean bai ukaiten aldu, ororen gainetik kantitatean eta oreka ekonomikoan. Zeren urte batzuek egingo dute gure hartzainak obligatu direla erostea saldaria munduko merkatuetan, eta horrek desoreka hain gogorra sortzen aldu nun desagertzeko fase batean ere sartzen aldiren, eta beraz haien ondorioz gure existentzia ere jokoan izartzen alda. Kabalen bizi kalitatea ere zalantzan, ura eskaz jadanik, eta adituen arabera ibaien maila apalduko dela 1,8 ondoko urteetan Pirineoetan bertan, denbora berean itsasoaren maila igoko da ere, azken urteetan begibistan dugun klima berotzea dela eta.